Eso. Ikusten duzue, ekitaldiak diferente izango da, horreko urteetan egin izan ditu ekitaldiak beste formatu batekoak izan dira. Gaurkoan esperimentu bat egingo dugu, zer modu zateratzen. Eskertu nahi dizuet, homenio etorri izana, Euskal Zeutairaren trataren gonbidapena aintzat hartu izana, eskertu nahi dizuet. Espero dut gaurko bazkarean oso ondo pasatzean, disfrutatzean, eta bai Euskarirekin ere gozatzea, beraz, honekin. Eguerdion guztioi euskaldi obrero, enpresaria hautetxita besteko genero. Ahaztu egutegi batzarta numero, negozioak hobe bazkalduta gero, bazkalduta gero, batzarta numero. Hau da bazkal giroa, hau da harmonia, bati joan egiten zaio memoria. Dirudi pasa dela krisi agonia, gure hizkuntza ere salbu dagoia. Hau da harmonia, joan zait memoria. Soinu gailu aparta, biolinen soka, asko gustokoago, izan arren roka. Buka dezagun bertan goseak nagota, desiatzen eiteko zuen alde topa, zuen alde topa, goseak nagota.
zuetako bertsozalenok ezagutuko duzuen Juana Bizenta Olabaren sorta, eta zelan hasten den, nagusi jauna abizen da lana amak bilatzen lau berorren gana. Gu ere antzera gatoz, Euskarari ziurtaginkoek bidaltzen gaituzte berorren gana. Eta hauxe da lana, lan mundua eta euskarari buruzko bertso sorta bat jartzea. Kontuan hartuta gaiaren berezko arintasuna eta komizidadea. Alegindu gara kontua serio hartzen, katxondio gehiegi ere egon ez dadin. Eta espero dugu inori ez zaiola Barrea Galarekin ogizatirik ez tarrian trabatuko eta ez dela inori toko. Eta deno guztoko izango duzuela, beraz, hausen da lana. Ziurtagiri, zer duzu gorbetzen eta zerrageri. Euskara eta sozioekonomia, bien ustezko dikotomia, bihur litezke, baten eskaintza besteen eske, irabaziak lortzeko beste. Bai euskarari, entzuten diot jende guztiari, baina hizkuntzen kudeaketa, ez da funtsgabeko berriketa, merkatu deman, barne kanpota albo harreman, hobe da zeini berea eman. Enpresa andre, batek iso dio besteak arre. Euskara ote den abantaila, batzuetan da ulertzen zaila, baina eskerrak, guk ere baditugun liderrak, bereizgarri bat bihurtzen berbak. Langileria, sindikatua eta ordezkaria, baduzu euskaragatik zer egin, hitzarmenetan negoziadari kolektiboki, edo eta lantokiz lantoki, gaur hortan enaiz sartuko noski. Konsumitzaile, bezero erosle bazkide zale, enpresa baten euskaltasuna, da gizarte erantzukizuna, bermeta guzti, ez badugu exigitzen aski, geuk ordainduko dugu garesti. Herri hautetxi, zainburu ahaldunta zinegotzi, jarritzazue araubideak, bermadaitezen eskubideak eta delitu, honek izunak zorrez baditu, eredugarri dena zaritu.
enpresarean, horra leio bat mundu globalean. Euskaraz diharduten enpresa, ugariren arteko babesa izan dadila. Arrantza sare bizia bila, arrain txikiak handien bila. Euskal lan euskal mundu, euskaratzen mundu bete lan dugu. Nagiak astindu eta ekin, eguneroko aleginekin aldira izango. Euskal enpresak euskaldunago, ta gizartea aberatsago. Urratsez urrats egiten da bidea, eta horretan ari da bai euskarari ziurtagiria 2000. Urtean sortu zenez geroztik. Urrats asko egin ditu alor sozioekonomikoan eragiten, euskararen ezagutza eta erabilera era guztietako entitateetan areagotzen. Eta urratsek ireki dute bidea. Euskal Herri osoko 100 enpresa, saltoki eta era guztietako entitateek dagoeneko lortu eta erabiltzen dute bai euskarari ziurtagiria. Guztiok izan nahi dugu lider. Munduan zehar, nia eta onden datan gauz. Euskariek ez dugu mugarik. Gu ziur gaude. Gertuko eta konfiantzazko izateko ari gara lanean. Euskara sartzen hautenean, konfiantza sentitzen dut. Balioa ematen digulako. Hartu euskararen trena. Gu ziur gaude. Aberat eta lehiakor egiten gaituelako. Nire taldeak bai euskarari ziurtagiria du. Guk euskara zartzen ditugu golak. Elkar ulertzen dugulako, gu ziur gaude. Euskara da gure jokaldirik onena. Gu ziur gaude. Bai euskarari ziurtagiriak 3 maila ditu. Zerbitzuetan euskaraz maila gorena da. Tarteko maila zerbitzu euskaraz emateko gaitasuna duten entitatek eskuratzen dute. Eta azkenik, oinarrizko maila zerbitzuetan euskaraz ematera iristeko bidean daudenek eskuratzen dute. Entitate batek bai euskarari ziurtagiria eskuratu nahi duen unean, ziurtagiriaren elkartean lanean hasten gara. Entitatearen hizkuntza egoera aztertzen da, horren arabera helburuak finkatzen ditugu, eta baliabideen berri ematen zaio entitateari. Hainbat tresna jartzen da bai euskarari ziurtagiria lortzen dutenen esku. Buletina, bai aldizkaria, enpresarean. Urtero, ebaluazio bilerak egiten ditugu eta helburu berriak adosten dira entitate guztiekin. Gure helburu nagusia arlo sozioekonomikoaren euskalduntzean eragitea da. Bai euskara ziurtagiriaren bitartez, gero eta enpresa gehiago ari da euren jardunean euskara txertatzen. Eta horrek, gizarte euskalduntzeko ere bere biziko garrantzia du. Ohartu gabe edo guztiz kontziente, bakoitza bere inguruan ari da euskara sustatzen. Gero eta gehiago izateak, indarra emango digu euskararen presentzia lan munduan handitzeko. Euskal enpresak mundura zabalik daude. Kalitate handiko zerbitzu eta produktuak eskaintzen dituzte. Elkarrekin urrats biziak emanez, euskarak aurrera egingo du arlo sozioekonomikoan. Gertukoak eta lehiakorragoak izateko eta gizartearekin erantzunkizunez jokatzeko. Bai euskarari ziurtagiria. Urrats biziak. Ikusi duzue
Bai Euskari Ziurtagiriak egiten duen lanaren zertzelada bat, beranduago Roberrek gehiago azalduko digu, baina gu Bai Euskarari laguna eta Bai Euskari sarien banaketa ekitaldeara gatoz. Bai Euskarari ziurtagiria duten entitateetatik, euren erakundetan Euskara txertatzeagatik gehien nabarmendu diren bi entitate sarituko dira Bai Euskari sariarekin. Aurreko edizioetan, G Sistemas Ferroviarios, IMH Makina Erramintaren Institutua, Refractarios Kelsen, Irukidez ikastetxea, Eskunfank eta Arlan saritu ditugu. Bai Euskarari laguna saria berriz, ibilbidea saritzen du. Hain zuzen, Euskararen normalizazioaren alde, egindako lanatik, nabarmendu den pertsona saritzea da xedea. Kirmen Uribek jaso zuen lehena, Xabier Mendiguren berezi hartuk bigarrena, eta aurreko urtean, Jose Angel Iribarri eman genion. Hasi gaitezen beraz, aurtengo sari banaketarekin. Bueno, enpresa honek 2003tik dauka Bai Euskarari ziurtagiria. Azken urte hauetan Euskara lanmunduan txertatzeko egin duen lana eta esfortzua aipatzekoak izan dira. Nahiz eta krisi garaian egon Euskara planarekin jarraitzen dute eta Euskararekiko duten konpromisoa adierazteko Bai Euskari ziurtagiria urtez urte berritzen jarraitzen dute. Barne mailan lan handia egin dute eta egiten jarraitzen dute, errotulazioa, itzulpenak, langileentzako Euskara ikastaroak, gizartearekiko konpromisoa ere aipagarria da, ibilaldiak, kirol frogak babesten dituzte eta bar, eta horregatik Bai Euskari saria eman diogu aurten. Igo adila beraz, busa eraikuntzako Antxon Luengo salbenta osteko saileko arduraduna. Bueno, eskerrak emondan hori, euskeran alde etxen dugun esfortzu hori, honek eusek indar gehiago emoten dutzie, eta, esan da bien moduen, 2000 gabiz apurbete bai enpresa barruen, eta bai beste enpresa batzuk harremanetan, eta euskera indartzen, eta honek eusek eta honek sarizek gure asmoa eta indartzen dabe, eta animoak emoten dabe solan jarraitzeko. Eskerrik asko. Jarraituko dugu bigarren sariarekin. Azpimarragarria da, urte hauetan, bertako ostalari, merkatari, elkarteen naiz enpresek izandako konpromisoa Bai Euskarari egitasmoarekin, eta lamundua euskalduntzeko helburuarekin. Gaur egun 44 dira, Bai Euskari ziurtagiriarekin jarraitzen eta beren egunerokotasunean, lan jardunean Euskararen erabilera areagotzen jarraitzeko helburua berresten dute urtez urte. Beste zonalde batzuentzakoetat eredugarri direlako, traktore lana egiten dutelako, eta beren jokaerarekin eragile izaten ari direlako. Epaimaiak Bai Euskarari sarietako bat, taldeari maila kolektiboan ematea erabaki du.
Leitza, Goizueta, Areso eta Aranon, bai Euskadi ziurtagire duten entidade guztien izenean, gerturatu mesedez, saria jasotzera, Leitzako Alke Kultura Elkarteko Juan Mari Barriola, eta Goizuetako Umoreon Elkarteko Luis Ignacio Loiarte. Eskarrak eman dizuet, bihotzez gure eskualdeko bai enpresa, eragile eta kongresio guztien partetik. Gu etorri gara, baina asko gara lanean gari garenak. Mila esker. Baita ere, Goizueta oso herri euskalduna dena, gauza asko ikentxu euskaraz, baina hortan seituko diu, ez dugu beste gauzik ez dakiu, eta hontan finko seituko dugu. Eskerrik asko, sarikatik. Eta arratsaldeko azkenekoa, bai Euskari Laguna saria izango da. Elai enpresak 1982an Euskara Plana abiatu zuen. Lama munduko lehenengo esperientzia izan zen hura. Lana, euskaraz egin nahi zutela erabaki zuten hartan, tartean zen gure gaurko saritua. 200 gora langileko enpresan ia denak gutxi asko euskaraz moldatzen dira. Euskaraz egingo zutela lan erabaki eta helburu berarekin dihardute azken 20 urteotan ere. Gaur egun, lantegiko Euskara Planaren idazkaria da, Narbaiza. Antzulako enpresa bidea erakutsi zien Euskal Herriko beste enpresei. Gerora, asko izan dira Euskara Planaren bideari heldu diotenak. Elai taldea izan zen, bai Euskarei ziurtagiriaren, zerbitzu eta lana euskaraz maila eskuratu zuen lehendabiziko enpresa, 2002an eskuratu zuen. Orain dela gutxi, beste urrats bat eman du Elaik. Berariaz sorturik Euskara Plana eta Euskara Batzordea albo batean utzi eta Euskara lan prozeduretan txertatu du. Enpresa politikaren barne egin du, normalizatu egin du. Bere apaltasunean, onartuko ez badu ere, zalantzari gabe gaurko saritua erabakigarria izan zen prozesuan. Eta zilegi da bere ekarpena aitortzea eta eskertzea. Guzti horregatik, bere ibilbideagatik, eta urte hauetan Euskararen erabileran lamunduan normalizatzeko eginiko ekarpenagatik, berantza saria. Bueno, zer esanik ez, eskerrik asko ziurtagiriaren elkarteari sari hau emoteagatik. Baina sari honen benetako protagonistak naiz dani apal esan
benetako protagonistak hor atzealde horretan dare. Gauza bada hartzaila nahikia eta aurretik joatia, larrez larre. Baina inorrez palema dago atzetik, honek egin jau. Ez dauka egin bideik. Gurian, euskera normalizatu da, jentiak nahi izan da belako. Langile guztiak nahi izan da belako. Eta ia negarrak irten dozt, horko erretratuetan, ikusi ditutenian, UGT-ko ordezkaria, eta gure lehen zuzendaritza Santi Zabaleta ikusi ditutenian, ekitaldi batian. Behar bada jente hori egon espalitz hasiera-hasieran etzan hau egingo. Baina ilusioarekin, nahiarekin eta egunean eguneko lanarekin euskera normalizatu da elain. 1982an erderaz egin joan lana eta gaur egun inok ez dau zalantzan ipintzen euskaraz egin behar dugunik. Benetan mila esker honek guri berriro ere beste bultzara bat emoten dozku eta izan gaitiela zuek danok mundu honetan euskaraz egiteko nolabaitean eredu txiki bat eta hartu dezazuela ez benetan fascinantia bide hori. Fascinantia da. Venga, mila esker. Zorionak, Busa eraikuntzak, Leitzako, Arezoko, Goizuetako eta Aranoko bai euskadi ziurtagiridunak, zorionak Anaje, zorionak Elai, eta eskerrik asko alor sozioekonomikoan euskararen normalizazioan eragiten bakoitzak zuen esparruan jartzen duzuen ondar alearengatik. Bai euskadi ziurtagiriaren elkartean ere horretan ari gara, eta etorkizunean ere alor sozioekonomikoaren euskalduntzean eragiten jarretzeko konpromisoa berretsi dugu. Zuetariko batzuk dakizuen moduan, urtarrilaz geroztik hausnarketa estrategikoan murgilduta gaude, eta datozen urteetan elkartearen helburuak eta lanildoak zeintzuk izango diren finkatzen eta zehazten ari gara. Prozesua ez dago erabate amaituta, baina helburua behintzat adostu dugu, arlo sozioekonomikoaren euskalduntzean eragin. Eta helburura iristeko bidea ere zehazten, hasiak gara gogoz heltzeko. Horretarako egin behar dugunaren zertzelada nagusiak mahai gainean ditugu. Bai euskarari ziurtagiriaren komunitatea indartu, ziurtagiria tresna modura sendotu, eremu sozioekonomikoa euskalduntzeko eragile izan, eta egiteko moduari, lidergoari eta komunikazioari dagokionez elkartea eraldatu. Helburua berriro esango dizuet. Gure helburua arlo sozioekonomikoaren euskalduntzean eragitea da. Espazioak euskalduntzea estrategikoa da hizkuntza batean normaltasunez bizi ahal izateko. Horregatik, bere biziko garrantzia du alor sozioekonomikoaren espazioetan euskarari lekua egiteak. Lanean ematen dugun denboragatik, edota produktu eta zerbitzuen konsumitzaile garelako, eragina da lan munduak gure bizimoduan eta gure hizkuntza jardueran. Hezkuntzaren alorrean inbertsio handia egiten ari da, Euskal Herriko gazteak euskaraz hezteko. Ñabardura eta lurralde bakoitzaren errealitatea desberdina dela onartuta. Hala aukeratzen duten ikasleek euskaraz egiten dituzte ikasketak, bai unibertsitatean, bai lanbide heziketan. Lan munduan euskaraz egitzeko gaitasuna badute. Tamalez, oro har, eten egiten da lan mundura jauzi egitean. Burututako ahalegina eta inbertsioa antzu geratzen dira hein handi batean. Baikorrak izanik, lan munduak hobetzeko izugarrizko tartea duela erakusten digu. Eta ziurtagirian elkarteak eragiten jarraitzeko espazio ere baduela erakusten digu. Jarraitzeko diot, eragiten ari garelako, eta ez horiek maila teorikoan, maila praktikoan, gure eguneroko jardunaz gain, bai euskal ziurtagiriaren bitartez daukagun jardunaz gain,
enpresarean bezalako egitasmoekin. Eta aprobetxatuko dut, hemen Gipuzkoako Foru Aldundia gure lankidea da proiektu honetan, nahiko nuke Euskara Sailetik atera eta berrikuntzara pasa, edo enpresa mundura pasa, eta ez izatea Euskararen alorreko kontu bat bakarrik. Iaz, proiektu honen inguruan azoka antolatu genuen, eta orain izaera propioa garatzen ari da sarean. Enpresarearen bitartez, euskarazko produktu eta zerbitzuak erakusleio batean jarri ditugu. Bai euskarari ziurtagiria duten eta euskaraz lan egin nahi duten enpresei eta profesionalei protagonismoa eman nahi diegulako. Bestetik, euskaraz lan egiten duten enpresa horien arteko harreman sarea ehuntzen ari gara. Besteak beste, euren arteko lankidetza proiektuak bideratu nahi ditugulako. Lankidetza proiektuak bideratu nahi ditugu euskaraz jarduten duten enpresen artean, eta lankidetza proiektuak bideratu nahi ditugu instituzio eta gainerako eragileekin. Konbentzituta baikaude, elkarlanean asko emaitza hobeak lortu daitezkela. Eta ez da lehenengo aldia esaten duguna. Indarrak batzeko premia dago, norabide berean bide egiteko eta arlo honetan lan egiten dugun eragileok irizpide argiak mantentzeko beharra. Ezin dugu indarrak, jakintzak, denbora eta baliabideak alperrik galtzeko luxua onartu. Norabide berean koordinatu eta zuzendu genitzakeen indarrak sakabanatuz. Denok eragile gara. Eta hor kokatu behar da, bai euskarari ziurtagiriak etorkizunean ere egin nahi duen ekarpena. Baina hori ez da nahikoa, horretarako alor sozioekonomikoan aritzen den aktore bakoitzaren zereginak ondo finkatu behar dira. Garrantzitsua da lan mundua euskalduntzeari begira, zeresana duen aktore bakoitzak zein funtzio bete behar duen argitzea. Guztion arteko elkarlana, osagarritasuna eta laguntza guztiz beharrezkoak dira. Horrek, mesede egingo dio lan mundua euskalduntzeari. Eta zentzu horretan, azpimarratu nahi dut, kontseiluak aholkularitzen sektorean dabiltzan bazkidekin, Eluiara aholkularitza, Artes, Aize, Emun, Iberba eta bai euskarari ziurtagileen elkartearekin, ekainaren 13an lan mundua euskalduntzeko aurkeztu zuen adierazpenean jasotzen diren ideia batzuk. Beharrezkoa da, enpresek euren hizkuntza politika propioa lantzea eta adostea. Eta euren bezeroekin eta lanean ari den pertsonekin dituzten hartu eman guztietan, euskaraz garatu ahal izateko baldintzak bermatzea. Beharrezkoa da euskaraz saldu eta lan egin nahi duten enpresen sarea indartzea, enpresarean proiektuaren bidez esate baterako egiten ari garena. Beharrezkoa da sindikatu eta langileen ordezkariek sektoreka edo enpresekin negoziatzen dituzten hitzarmenetan lan jarduera euskaraz garatzeko neurriak jasotzea. Beharrezkoa da herritarrok, bezerook, kontsumo arduratsua garatzea eta hizkuntzekin eta gizarte erantzunkizunez jokatzen duten enpresak lehenestea. Beharrezkoa da administrazioa gure eskubideen bermatzaile izatea eta eredugarria izatea. Enaiz gehiago luzatuko, eta bukatu aurretik bai euskadi ziurtagiria duten entidadeak aipatu nahi ditut, eskertu nahi ditut, izugarrizko lan egiten ari zaretelako bai euskadi ziurtagiriaren bitartez, zuen jardun profesionalean euskarari atea zabaldu diozue, eta horregatik nire miresmenik handiena. Lehen ikusi dugun bideoan, hor esan dut, ohartu gabe edo guztiz kontziente euskararen normalizazioa sustatzen ari zarete zuen alorrean, zuen inguruan, eta horrek bere biziko garrantzia du. Eta beraz horregatik eskerrak eta mila esker bihotzez. Etorkizunean, bai euskarari ziurtagiriak urrats biziak egiten jarraitu nahi du, eta jarraituko du alor honetan esku hartze zuzena duten aktorekin, zuekin esate baterako. Eta erronka horri erantzunkizunez heldu nahi diogu. Besteak beste, euskaraz lan egin nahi dugulako, euskaraz konsumitu nahi dugulako,
euskaraz saldu eta erosi nahi dugulako, eta hitz batean esan da, euskaraz bizi nahi dugulako. Beraz, mila esker, gaurko bezalako egun berezi batean gurekin egoteagatik, eta segi urrats biziak egiten. Eta gaurko ekitaldia bukatzeko, batetik, ekitaldia borobilduko dugu hemen gurekin lanean ari diren artista hauekin, eta zer baino lehen eskertu nahi diet egiten ari diren lan ikaragarria, eta esan oso ikusgarria izaten ari da egiten ari direna. Beraz, txalo bat Igor Elortzarentzat, Gari Otamendi eta Josu Malotorentzat. Eta eskerren tartea bukatzeko, eskertu nahi dut etxe honetako lagunek eskaini diguten arreta, Plateruena Kafean Txokiko Beñat, Goiat, Itxaso, Igor, Jon, mila esker jarri dizkigu zuen erraztasun guztiengatik, eta mila esker. Eta Igor Elortza, Josu Maroto eta Gari Otamendirekin utziko zaituzten. Bueno, eskerrik asko, Guiruron izenan ere gaur gure atalari ipini diozuen arretagatik eta zelan ez txaloengatik, baina mundu honetan dena ez da lana eta euskera, ostira arratsaldea ere bada, arratsaldeko 5 suposatzen dut plan onak izango dituzuela denok eginda, beraz, bertso eskopla sorta batekin agurtuko gara arin-arin. Eskerrik asko berriro. Hausnarra ta prozesua, ai euskara konpromesua, utzi da zueko platzen, ai zirikadaren mezua, ai hausnarra ta prozesua, ziurtagiriarena, ederra gero izena, beta zeta ziglekin, beza ematen duena, ederra gero izena, beza ematen duena.
ebaluatzaileena, ai horixe bai lana dena, ez alda garai bateko, ai eskola inspektorena, ai ebaluatzaileena, ziurtagiridun jende, asko da eta alere, erdiek baute dakite, zigiluan onden ere, ziurtagiridun jende, asko da eta ala ere. Zigiluek hiru maila, ai entenditzeko da zaila, nola dara maten batzuk, ai hainbesteko abantaila, ai entenditzeko da zaila. Enpresak euskal minean, ziklistak lezezinean, 3-4 eskapatuta, ta beste denak bidean. Enpresak euskal minean, ziklistak lezezinean. Giputzek zenbat zigilu, ai Nafarrek ere hainbat brilu, Bizkaiko enpresa ez da, ai Bizkaieraren izpilu. Giputzek zenbat zigilu, ai Nafarrek ere hainbat brilu. Ea bada Bizkaiatik, gaientzen garenatik, euskaragatik ez bada, gehiago izateagatik. Ea bada Bizkaiatik, gaientzen garenatik. Ziurtagiriaz mintza, aita nolaztu jaurlaritza. Euskaraz ez dakit baina, ai oso euskaldun gabiltza. Ziurtagiriaz mintza, aita nolaztu jaurlaritza. Bizigiluk mila zimur, baina zertan izan bildur. Bat bikain baldin badabil, ta bestea berri ziur. Bizigiluk zenbat zimur, baina zertan izan bildur. Obedut bertan bukatu, ai ondo esanak parkatu, ta txarto esanak berriz, ai lan agendan apuntatu. Obedut bertan bukatu, ai lan agendan apuntatu. Hauxe da despedidea,
badakizue bidea, euskarak batuko ditu, zuena eta gurea, badakizue bidea, zuena eta gurea. Asteburuan.